Niretzako ez da 20garrena, hori 16garrena da, nire ustez. Baina ez dakit nondik atea zan kontu hori, baditu dalako bildumak eta gauza, baina kantu berriekin 16garren diskoa da. Maitasuna, gorrotua, ahaztura, oroitzapenak, alaitasuna, kantuaren gai arketipiko hoietxe dira, eta beste asko. Barruko gauzak, eta kanpoan dauzenak, odeien azpian. Odeien azpian, sasien gainean handa, mundua deritzana. Odeien azpian gertatzen direnak. Odeien azpian, sasien gainean, handa mundua deritzana. Bere lehen kantuak nirekin geratu deritzonak dakartza hitzok. Eta hor mundua deritzan horretan gertatzen direnak dira, Ruper Ordorika musikari oñatiarraren disko berriak jaso dituenak. 11 kantu berri dira, doinu eta letra guztiak bereak. Zuzen, zintzo, benetakotasunez, simbolismotik eta nostalgiatik urrundatozenak. Duela 3 aste inguru ikusi du argia, eta harrera ona izaten ari da. Harrera ona. Prensa eta hola da, gero gaur egun bakitze pasatzen dan internetarekin da hainbat mezu jasotzen dituzu lehen, etzan holakorik. Orduan agian lehen ere hola txuzan, baina nik ez nekien, baina baitu kantaldi batzuk eta horri begira nago. Oraindik oso goiza diskoek behar izaten dute bere bidia, eta lehenagotik niretzako oso prozesu luzia dira. Batuzu urte bete bat hor lanian, da, pozik. Bere aurreko diskoa bezala, Haizea Garizmokoa, New Yorken grabatu du Odeien azpian ere. Steve Ulrich, Scally Harrison eta Kenny Wolsen izan ditu musikalagun. Eta Ben Monder eta Arkaitz Miner gonbidatu gisa daude hainbat abestietan. Aurreko diskoari Ben Monderren gitarrak eman bazion nortasun berezia, oraingoan Steve Ulrichek bete ditu lanok. Batetik besterako aldaketa soinuari dagokionean agerikoa da, naiz eta baduen aurrekotik ere honako disko honek. Ni ustez disko honek badu lotura hundirik aurrekoarekin da bestiekin ere bai. Baina ez da gauza bera, eta badut uste gitarrista aldatziak zeresan handia daukala. Baina gero bakizu zuzenean beste musiko batzukin ibiltzen naiz eta ez dakit ze arrazoengatik beti kantua nagusitzen da, kantuak agintzen dau. Eta hori esan da nik uste dut Ben Monder gitarrista handia dala eta gonbidatu moduan dago 3 kantuetan, baina beste bada diskoan ziar da ustut igartzen dala Ulrichen lana. Eta Monderrek asko jazten ditu kantuak harmonikoki, bakiz oso kantu zenduak egiten ditu oihartzun handikuak, eta Ulrich asko da ere zehatzagoa da, eta kantuak bilutsiago dira zentzu hortan, eta nik uste dut eskertzen dala. Niri kostatu zait hori onartzia ere, badaukat beste bitura bat, baina esaten dudan moduan, ni beti saiatzen naiz kantuak ze eskatzen duen pensatzen, ez nik ze gogoeta dauzkadan horri buruz, ze eskatzen duen kantuak, ez? Eta, han ezagutu nuen lehendik ere gitarrista hau, eta, probatu nahi nuen han nengoela eta, gero besteak bajoa eta bateria aurreko diskokoa dira, bateria honekin egin ditut 6 diskoia, 6. Kenny Wolsen, orduan ezagutzen du nire mundua, eta nik beti esaten duen moduan nire kantuek asko eskertzen dute, berak jotzia, baina gero zuzenean hasiko naiz beste laukote batekin, eta kantuek oraindik arutzago fango dira, orduan oso gauza politia da hori. Uste duzuia, zuaitzak, bere aroa bete duela, oianean
Nire ustez kantuek eskertzen dute hori, arnaz hori ez landuegiak izatea ere bai, hor badago benetakotasun bat edo zerbait musikoek batera grabatzen dutenean. Eta bakizu, musikak dena onartzen du, disko handiak egiten dira atalka edo poliki-poliki edo, eta baina nik aspaldin erabiltzen dut modu hori dano batera grabatzea, eta nik uste dut nire kantuek eskertzen dutela hori. Beste mugimendu bat sortzen da, beste energia bat. No, kasu honetan, izisa arrazoi teknikongatik fan nintzen, ze badaukatean, estudio bat ezautzen dudana, teknikari bat, eta nire dakizun bezala nire musikoak azkenengo 6 edo 7 diskotan hangoa dira, han bizi dira, hobeto esan da. Ez dira beti berdinak aldatzen baten dira, eta kasu honetan gehien bat arrazoi estudioagatik joan naiz. Gauzak oso nahasiak daude musika munduan, eta interesgarria egin nuela uste dut azkenengo diskoan. Aurrekoan memoriaren mapan nahaztu nuen, eta Irutrukoren 2 disko Inglaterran egin genituen, ez da posible ere Frantzian egin nuen, beti musika kontu hietan aldan onduen edo momentuko gauza aprobetxatuz da. Arrazoi asko batik joan nintzen ara, bestela musikoak ona etorri behar zuten, eta gero han estudio honek daukan tresneria zaharra asko gustatzen zait. Lagun egin ginen, teknikoarekin aspalditxo, eta gauzakola etorri ziren da. Elkarrek badu estudio bat Donostian, da gero neure nahiak egiten du masterra deitzen dana, Donostian Fokasekin aritu naiz, antzinako teknikoa, beti onda, beste teknologia bat ere bai, beste ukitu batzuk, eta uste dut oso, lan handia egin du, egisa esateko, nire sensazioa hori da, disko landua izan dela. Kontrakoa emuten du, agian oso disko, takin nola esan, transparentia, zentzu batian, eta baino lan asko daloia, bai. Ibiltzearen poderioz ikasten duzula, eta kantuak hortan dauka sentiduanik, gero eta hobeto pasatzen dut estudioetan, lehen penagarri izan, etzako estudioan sartu beharra, eta nuen menderatzen, eta orain askoz hobeto, askoz gehiago jakiten du nora nahi dudan, naiz, beti dan, ez dago diskorik, nekerik gabe, beti badago sufrimendu atal bat, ez duzulako lortzen gura zeneukana, goguan zeneukana, eta hor badago burruka bat, baina mundu bat da bere hortan diskoa, eta nik asko gero eta gehiago maite dut. Baina hori esan da, nietzako denak sentidu hartzen du baldin eta zuzenean ibiltzen bazara. Eta laizter hasiko dituen zuzeneko kontzertuetan mugalarien partaidetzak ere izango du zeresana. Musikari bakoitzak ukitu berezia emango baitio soinuari. Berritzan zure mezua jaso nuenean apibia zan. Ziger Oleaga baterian, Lucho Neira bajoan eta Arkaitz Miner biolina eta mandolina diskoan ere jotzen du, denek egiten dituzte koroak, eta badira 3 urte elkarrekin, uste dut, 3 edo 4 urte, eta kontzertu asko egin ditugu elkarrekin, da oso gustora nabil talde honekin, uste dut kontzertu politiak eman ditugula eta emango ditugula, uste dut. Edozein gauza tratatu diteke kantuan. Eta nik ez dute oso gutxitan izaten dut hola aurretik, hontaz egin behar dut. Datorren bezala, asko gehienetan melodiak agintzen du, nora joan nahi dudan. Ez denetan, badira ez salbuespenak diskontan ere bai. Badago ez dakit, Eliasen Etxea hori pensatu nuen, zeri buruz egin behar nuen. Azkenengo kantua India kaletik antxe egin nuen, aldatu nuen, hemendik beste letra bat eraman nuen, da nengoen konforme.
eta holako gauzak gertatzen dira. Baina oso gutxitan esaten dut, bueno, kantu bat egingo dut ontaz. Batzetan bai, baina gehienetan izaten da ari jarraitu eta orduan bai gero moldatzen naiz, gaietara. Barruko gauzak. Eta kanpoan dauzenak, bai. Odeien azpian. Noratzoaz bakarrik eder galant puska hori. Noratzoaz bakarrik, ez da ohizko kantu bat nire zeetan, ez? Eta bai, bakizu herriko nietzako kantu zaharra beti da inspirazioa, beti entzuten dut, hemengua eta beste leku askotakoa, eta bai kantu hortan, bueno, nabarmen da hartu nuela ardatz hori Maritxuno Azoaz den ideia, beti ume kantu bat bezala hartzen dugu guk, baina nik pentsatzen dut beste zeozer ere badaukala kantu horrek, eta bueno, horren aritik, baina bueno, beste norabaitera eraman nuen, eta jendea konturatu naiz berehala hasten dala barrezka hori entzutean, da gustatzen zait hori pentsatzia askotan, eta gizun hundik ateako da, eta bai kantu alaia da. Lehenengo kantuan dago, nirekin geratu errepika da, eta pentsatu nuen izenburu horrekin, ze dut euskaldun jendeen artean oso ezaguna dala, esaera, ez? Jasi guztien gainetik, laino guztien azpitik, odei guztien azpitik, eta, bueno, sorginen esakerak, konjuruak bezala, eta hori gauza nahiko bitxia da. Niretzako beti pentsatu dut, zete dan sasien gainetik eta odeien azpitik, eta nik uste dut diskoa hortaz dala, hor dauen hortaz ontaz, munduaz, zutaz, honitaz, hori pentsatu nuen, horregatik jarri nion titulu hori.